Bai. Bai, ulertzen dizut, bai. Ni ere aspertu samarrik nago, baina konfinamendu honetan. Eta irten ezinek egote hau, gaur goizean puzzle bat egin dut. Tarta bat ere bai. Ogia ere egin dut. Baita kirola ere, ordu erdiz. Ez dakize gehiago egin. Baina, zer modu zaude? Bai, ondo zaude? Ze ondo? Bai, ulertzen dizut. Nik zerrendak egiten ditut. Bai, zerrendak. Bai, lasai, nire ere gertatzen zait. Babitu, gozaldu bitartean, egunean egin beharreko gauza guztiak apuntatzen ditut. Gaur adibidez, baina, zer ari nahi zentzuten? Mutil batzuen ahotsak dira. Auzokideak, bai, baina, zein ote dira? Eta nondik ote datoz? Ilargitik? Marte aldetik? Edo Bilbotik agian! Bai, utzi egin behar zaitut. Nire auzokideak norote diren ikertzera noa. Bueno, nuen zerrendan, baina tira. Bai, gero arte. Oui. Once upon a time, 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 upon a time, upon a The world was round. And you could go on it. You could go, and you could go on it, and you could go on it. You could go and do, and you on it. You could go and you could go on it, and you on it. You could go on it, and you could go on it, and you could go. Good and a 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 good. The world was round. And you could go.
The world was round. Good and a good and a good and a good and a good. The world was round. Ça. Oh. Pintu. Reala txapeldun. Bravo. Ouais. Topé. Bizilagunok! Kaixo! Irekiko aldidazue? Pareko bizilaguna naiz? Kaixo, bizilagun! Ene! Bazter guztiak hankaz gora dauzkazue eta? Zer ari zarete garbitzen? Neu ere horretan nago. Tira, nire burua aurkeztuko dut. Zuen bizilaguna nauzue. Coronabeiro! Coronavirus? Ez da txantxarik ere nire izenarekin, mesedez. Abeslaria naiz, eta aktorea, eta idazlea, eta izlaria, eta margolaria, eta sukaldaria ere. Denetarik apur bat naiz. Orduan zer? Garbitzen ari zarete? Bai. Coronandrea. Esan dizuet ez dudala txantxarik nahi nire izenarekin, mesedez. Asper eginda nengoenez, zuek bisitatzera etorri naiz. Egiazko norbaitekin hitzekoiteko beharra neukan eta. Eta zuek benetan garbitu egin behar duzue orain. Bueno, vale. Apur batean lagunduko dizuet, baina gero zuek nire etxera etortzekotan, Bai? Primeran, guztiok elkarri lagundu egin behar diogu.
primeran, eta etxea garbia baino garbiago utzi duzue. Wow. Eta gorputzetik hotza atera duzu ere. Baina ze zoru garbi hau. Eta egurrezko makilatxo hauek? Makillatxoa? Baketak! Ui, barkatu, baketak. Orduan, musikariak zarete. Horren ulertzen dut dena. Ze, ara, zaborratera behar duzue? Baitxaron momentu batean. Nire ekarriko dut eta orduan dena batera. Jeitsiko duzue. Hala, hemen dago. Ia, ez dira makilak, baketak, poltsak, zaborra, zakarrontzia, baketen egurra, baketen erritmoa. Hau kombinazio bitxia. Erritmoa. Erritmo nagusi. Ia? Denak batera? Egin berri duzuen istilua gora bera? Isiltasunak egin dit inpresiorik handiena konfinamendu aldian. Badirudi, dena isilago dagoela. Hegazkin gutxiago. Tren gutxiago. Auto gutxiago. Jende gutxiago kalean. Egun batzuetan desberdina pentsatzen ere hasten gara. Eta, bapatean, isiltasuna nagusi. Hirian, herrietan,
mendian, zelaietan. Eta halako isiltasunean, soinurik txikienak ere entzun ditzakegu. Baita pilota txiki batek lurraren kontra egiten duen ahotsa ere. Isiltasuna entzuten dugu. Guztia entzuten baita orain. Baina, zer egin naiz entzuten?
Ez ustekoz beteta zaudete mutilak. Baina, tira, kontu bat. Bizilagunak gara, eta nik ez dut arrastorik ze izena duzuen. Bitxia da, horren beste denboraren ostean, eta arrotzak gara. Ba, gaurkoan, geure burua aurkeztuko dugu. Bueno, tira, nik egin dut dagoeneko, orduan zuen txanda da. Eta zer iruditzen zaizue? Idei bat daukat. Zuek, zuen izenarekin erritmoren bat egingo duzue, eta nik asmatuko dut zuek esandakoa. Bai, nora hasiko da? Hector. Hector dut izena, erritmo egiten onena. Igor. Igor musikaria, badakit diotzen edozein tresneria. Gorka. Bai, Gorka naiz, danbor jolea. Eskuetan beti, baketa parea. Bea, gehiago, nun dago bestea, nun dago bestea. Story, Antoni. Antoni. Antoni naiz ni, tipi. Baina, nolakoak diren, nire zerrendarekin, jarraituko dut, ia. Sormena handia daukate. Ta ze nolako irudimena. Eta jatorrak dira nire auzokideak. Eta ederrak. Eta gero eta gehiago maite ditut. Eta pilota batekin egiten duten guztia. Baina, bazegoen pilota bat? Nik ez dut ikusi. Ez zegoen pilotarik, ez? Bazegoen pilota bat ala ez? Ba, nik ez dut ikusi. Nik uste dut asmatutako pilota zela. Bai ama, enredatzen ari naiz, Eta burua galduko dut. Bazegoen pilota ala ez? Ai, zorabiatzen ari naiz, eta pixka bat ez dakit nik egin horiko naiz. Bai. Ai, eskerrik asko. Eskerrik asko airearen gatik. Bai, noski, airea. Isiltasun honetan, airea ere inoiz baino garbiagoa da. Jabetu alduzue? Garbiagoa, gardenagoa, eta airea funtsezkoa da. Gauza asko egiteko. Adibidez, arnasa hartzeko. Bai, jolasteko. Egan egiteko. Airea, bai, jolaserako, airearen bidez komunikatzen dugu elkar, eta airearen bidez, ezagutzen dugu. Eta airearen bidez musika egiten dugu. Bai, airea musika egiteko eta musika sortzeko. Eta aire purua eta garbia bizitzeko.
dagoeneko ikusi dut etxean soinu egiten duten objektu asko daukazuela. Baina, ez dakit, musika tresnaren bat, ohizko musika tresnaren bat, izango duzu ez? Ze musikariak zarete. Eta ez dakit, instrumentu bat, orkestra batean adibidez ikusten duguna. Baina, badaukate, hor? Zer dau? Zer eta marimba bat alagaina? Ze polita! Primeran! Eta gainera, marimba bat afinatuta dago. Orduan, marimba batekin melodiak ere egiten ditugu. Nota zehatzak, akordeak, interbaloak. Mesedez, niretzako kontzertu bat egingo duzue. Eta balkoia irekia utziko dugu guztiek ongi entzuteko. Pandemia baten eraginez konfinatuta egotea eta halako egoerak tokatzen zaizkigunean, bestelako gauzetan pentsatzen hasten gara. Gera gaitezke, begira,
zerbaiti? Inork demanda eman gabe. Ez baitago inora joan beharrik. Bakarrik, begira, eta begira, eta begira, eta entzun, eta entzun, eta entzun. Ia, zure bihotza, eta zure gorputzaren barnean gertatzen dena, entzuten duzu. Ia, entzun. Callan las cuerdas. La música sabía lo que yo siento.
Mutilak, txalo egiteko ordua da, Irtengo gara balkoira? Niri asko gustatzen zait eskerrak ematea lan egiten duen jende guztiei. Ez? Bai, eta orain ordua da gu, beraiek lan egiten dute gu hemen eskobatzen eta jolasten ari garen bitartean. Eta nik uste dut oso garrantzitsua dela. Eta eskertu behar dizkiegula bizitza, gure aldez bizitza eman duen jende askori. Eta horrek berretxe egiten du buruan dudan ideia bat. Pertsonak paregabeak direla. Paregabeak garela. Tira, goazen balkoira. Prest?
Ilundu da. Bueltan da isiltasuna. Guztia bare dago. Eta hemen gauden bitartean, beste batzuk lan egiten ari dira. Dena funtzionatu dezan. Eta horrek egundoko konfidantza eta bakea ematen dizkit. Esan dizuet, zerrendak egitea gustatzen zaidala. Gaur gauean egin dut zerrenda bat, egunean gertatu zaizkidan gauza on guztiekin. Beitu. Azkenean ezagutu ditut bizilagunak. Badakizkit haien izenak, eta haiek badakiten nirea. Eta egun paregabea pasatu dugu elkarrekin. Eta horrek guztiak solidariogo egiten baikaitu. Gero, ura eta airea garbiago baitaude. Nire ustez beharrean baitzeuden, ezta? Eta ikasi dut zerbait. Tira, guztiok ikasi dugu gauza asko garai honetan. Baina nik ikasi dut beti aukeratu dezakegula. Eta aukeratu daiteke musika egitea plater batekin, edo edalontzi batekin, edo erratz batekin, edo poesia egin liteke urarekin, edo malabarrak asmatutako pilota batekin, edo bazegoen pilotarik. Bai, ez dakit. Eta, zer gehiago? Bai, abanikoekin jolas dezakegu, ezta? Eta erritmoa egin ere. Baina orain, iluntzen ari da. Eta erretiratzera noa. Eta hemen, utziko zaituztet, Igor, Gorka, Hektor eta Antonirekin. Lagunak eta kideak diren nire auzokideak. Eta ni, banoa, eta beraiek musika egiten badakite, edozein gauzarekin, argiarekin ere bai. Gabon.